Maitagarriek ez dute ezer pairatzen, are gutxiago sorgin kontra baten eragina. Baina bere malenkolia unetxoa izan eta zorabiatu edo egin zen, eta eraikin hartako teilatu lauan erori, arropa zabaltzeko soka artean, eta hantxe geratu zen gure maitagarria, nahas, lehortzen jarritako izara, toalla, mantal eta zapiez egindako kroketa baten antzera. Une hartantxe, hara non zegoen arropa hori biltzen hasia zen jantokian lan egiten zuen neskato bat. Oso pertsona berezia zen neskatoa, oso. Hainbesteraino, non merezi baitu maitagarria kroketa bat eginda ustea eta neskato horrengan arreta jartzea. Atsedenik gabe, lanean aritzen baitzen bere adineko beste aurrek eskolara joan eta nolanai eta nonai jolasten zuten bitartean. Jatorri misteriotsua. Emakume misteriotsu baten besoetan heldu zen artean ninia zelarik. Bai zuen izena, zure alabatzoa alda, galdetzen zioten emakumeari. Bai, nola du izena? Bai. Eta nola emakume hark ez zuen herriko hizkuntza erabiltzen eta ezin zioten hitzik atera, ninia bai izenarekin geratu zen. Amatxo jantoki hartako sukaldean hasi zen lanean eta hasieran batek baino gehiagok pentsatu zuen sorgin infiltratua zela. Ordura arte inork ezagutzen ez zituen jaki goxo eta exotikoak prestatzen zituelako. Baina mundu guztiak jakiaiek atsegin zituenez eta emakumeak goizetik gauera sukaldean lan egiteaz aparte ezer eskatzen ez zuenez, jatetxeko jabeek eta bezeroek galderak egiteari utzi zioten. Beste alde batera begiratu zuten.